Aitori. Eskerrik asko. Beno, ba, ez duzu asko usteko, baina zure gauzatxo bat daukat. Nire gauzatxo bat? Bai, alaxe da, Beitian derenoa. Zure gauzatxo bat daukat. Ze baina? Argazki bat, ta ez edo zelangoa ganera. Nire sekretu eta bitxi garrantzitsuenekin batera gordeta daukat. Ai, ama. Baina hau aspaldikoa da. Nondik atera duzu? Arkauten ikaskide izan zenu batek emondit. Zitzu zinauen. Beitu, gauza bat egingo. Ni geratuko naiz honekin edo bestela zuk apurtu. Ez dut ez bata ez bestea egingo. Ganera, hain itxusi betzaude, eh? Ez zera. Ez horixe. Ema idoso ergozi. Ez, kontuz. Katu begira daukazu, baina ez katu erpeak. Emoteko esan dizut, Andoni. Hori baino politagoa emango dizut. Alperrik zabiltza. Zapi, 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 zapi. Zorroztu egin beharko dituzu erpe horiek hau. Barkatu nagusi. Bakarri zinela uste nuen eta... Iturteta, zenbat aldiz esan behar dizut, bulegonetara sartu aurretik atea jotzeko mesedez. Krisketa jarri beharko dut, azkenean. Barkatu nagusi, ez da berriz gertatuko. Beti gauza bere esaten duzu. Azkenean... Andoni, largo gor jokatu duzu Agustinekin. Berak ez zuen zure purrustadarik merezi. Horrelako bat handiagoa merezi du. Zer da ba, baldarra bera. Joder. Berak behintzat barkamena eskatu dizu. Zuk oraindik egin ez duzuna. Zanik zer dela eta eskatu behar diopa barkamena? Ba bere zalako izan gure artekoa zabaldu zuena. Zuk badakizu hori eta alanda be ez diozu barkamenik eskatu. Ez diot barkamenik eskatu. Ba eskatu beharko zenioke. Azken boladan, oso gogor jokatu duzu berarekin. Eta arrazoi bari gainera. Eta zer egin behar dut? Ba, barkamena eskatu eta nik argazkia ikusita egin dudana. Eta zer egin duzu bazuk, argazkia ikusita? Orgulloa irentxi.